Arratsaldeon gaurkoan Beasaingo Antzizar pilotalekutik, hementxe lauterdiko txapelketan bigarren jardunaldie jokoan. Lehengo asten hasi ginen txapelketa honexekin Olaberrin, berez, partidu gehienak ligaxkakoak han jokatzekoak ziren, baina gaur aldaketa bat inbehar izan du eta Beasainen gaude, eta aitzakik ez, oso pilotaleku polite da, noblea, oso lur ona dun pilotalekue, denbora ematen diona pilotariri normalen ongi jartzeko, eta alde hortatik, alde haundigirik gabe ez, Olaberritik onera, eta lehenengo gehiago karako bi pilotarik azken beroketa lanetan haidie, alde batetik gaurkoan Oiana Orbegozo Gorriz, eta beste alde batetik Natale Aramburu Urdinez. Lehengo asten Natalek txapelketari hasiera eman zion Olaberrin, Olatz Ruiz de Larramendi izantzun aurkari, eta lehen puntu eta garaipen ona eskuratuta dator, eta Oianantzat berriz, hasierako estreineko partidu izango da, bere urduritasun guztikin ez, hemen lauterdin jokatzea zaie da, modalitate berrie da, eta hoxe, garrantzitsu izango da ez, hasieran nerbioiei pixkat eutxi, partidun aldela azkar sartu, ongi berotuta badaudeia bi pilotarik, eta ikusko du ez, ze hasiera ematen dioan. Oso ezaguarri ezberdineko bi pilotari daude gaur aurrez aurre, Natale aurrelari da, eta hor aurren oso ongi bukatzen duen pilotarie, eta Oiana berriz indarrez pilota erabiltzen duen pilotarie ez, atzelarie, hasteko, horrek atzelarin gama beldur geixio sortzen ez, aurreko joku hortan hain ohituta ez daudelako, baina egia da Oiana binaka jokatzen ikusten dunen gustatzen zaiola ez, batez hor aurrea hurbiltzen denen jokaldi kitea, eta hori, gaur aukera paregabe eukiko do jokaldi ikiteko, eta ikusiko ez, saketik nola moldatzen den, hori izaten da atzelarintzat lanik haundina, baina egia da indar haundi ere ematen diola pilotari, eta hor mine indezakela bere sakatzeko modu horrekin. Orduan, momentu zirekie partidue, eta gogoakin ez, partidu hau ikusteko. Azken pilotakadak jo, baite izango da gaur epaielanetan aiko dena, eta Natal hemen azken urtragoare edaten, tentsioko partiduk izaten die, denak puntue nahi izaten du, eta ikusko ze lehia eskaintzen duten bi pilotari haundio. Elkarri azken animoak eman, elkarre ongi ezautzen dien pilotarik dien, normalen elkarrekin jokatzen ohituak elkarren kontra baino, horri azkeneko entrenamentutan bakoitze lauterdirako bere prestaketan nahi dela, baino elkarren kontra inoiz aigabeko bi pilotari, batez lauterdin, eta hori aurten txapelketa hau berria izatekin askotan gertatuko da ez, modalitate honetan elkarren kontra lehen aldiz jokatu behar izatea. Lehen sakea Urdin, Natale izango da lehen sake hori ateako duen pilotari, eta garrantzitsue gaurkoan sakea ez. Saketik asmatzen dunak lauterdin asko eukitzen doine, eta Natale ikusi ginun ez, lehengoan oso ongi sakatzen ibilizela, lehenengo pilotakadan lortzen ez bazun bigarrenean pilotari abiadura hundi eman da mine itentzula, eta gaur bide beretik saiatuko daiten. Natale, lehenengo saken bile. Luze, bost erdi ingurura, eta Oiana erorintzaio ez, horre bai sake luze xamarra izan da, hor 6 ingurura atea do Natalek, eta Oiana pixkat hor hankak ere igual alde indioa ez, gorputze jarrita zeuken, baino pixkat hankak ongi tinkatu gabe. Eskubiz sartzeko aukera Oianak, errestoa pixka zabaleratuz, Natalek atzea, Oianak bikain jaso, Natale pilota etxi, hor bai, Oianai uste baino pote txiki guain diore,
ongi jarrita zeo, baina azken momentun eta Natalek pilotakadakin aurrekoan nola berrin ikusi ginunez, asko makurtu beharra dau, pilotak berako efektu hori bai hartzen dula, eta hor gerri lan handi egin beharra dau ez, pilotari zuzen jotzea joaten zan momentutik, bera alde egiten dulako. Luze sakea, 6 ingurutik, Oianak ongi eraman. Natalek berriz pilota jetxi, Oianak jaso. Zabaletik zabalea bikainen Natalen jokaldie. Bai hor ikusi da berriz ez, hor pilota jetxi duen hortan, indiola berriz mine Oianari, horri harri gabe pixkoat bote hoi nola iken dion, eta garrantzitsua izango da ez, lehen bote horta ongi jartzea, gero bigarren, hirugarren pilotaka da Nataleia aurren ez gelditzeko. Sakea Natalek, lauter dingurura, Oianak ongi eraman, luze Natale, guantxe Oiana gintzea pasatzen, Natalek ongi jaso ezkerrakin, gerri jota, lauter dingurutik, Natalek jaso, beste aukera bat Oianantzat, pilota jetxi, Natalek ongi jo, Oiana bolea ona, bikaine ez, horre, aurrea pausoa emando, atzea joan beharren, eta ongi sartu zaio eskun, hortaxe joan da ez, kolokatzea bakarrik, ezker pareta hortan, txostori bilatzea, eta ongi sartu do pilota txokoan. Pilota berdinekin seitzea erakidula ematen do, hor Natalek lehen pilota hori hartu duen berdine, eta ikusko ez. Erdi-erdiko sakean, aizteintarrekin sakatu. Ongi guain, abiadura hundikin, lau kuadro terditik. Hor aukerako pilota zeuken ez, aurreko pilotakadan ongi behartu do Natale hemen lauter dingurura nio ateraz, eta pilotakada hontan aukerazun agintzen seitzeko, ongi jesten duen pilotari da, binakara ikusteu ez, askotan jesten dula pilota, baina hor nahi baino berago joan zaio. Eskubiz jaso, Natalek bikain moztu, eta hor Oianak ezin ez. Azkar haidie horre biri erasoan jokatzen, abiadura zabilkie pilota, eta Natale hasieratik oso zentratuta ez, bere ongiten, nik uste lehengo hasten lortuzun puntu gure konfiantza eman izan diola, ja puntu bat badauke, garaipen ona lortuzun olatzen aurren, eta horrek beti beste lasaitasun bat ematen dizo. Sake ona, ongi Oiana errestoan. Ezker pareta bikain, lauetik eraman Natalek. Oianak bi pareta, Natale aiatuta ongi sartu ezker paretan, Oianak jaso. Natale jetxi, Oianak beste bi pareta bat, iritsiko da Natale, eta hor iritsi bakarrik ez. Nik uste iristekin ez dela konformatu, zabaletik zabalea, oin errepikapenenok ikusko du, baina nik uste hor zabaletik zabalea jokaldi egin naizula ez. Ongi iritsi da, berak uste baino bekio, gaina horre Oianak indun bi pareta hortan, aurrekoan bezala ez da nahi bezain beste atera ez, ikusten da nahiz eta ezker pareta hori jo bi pareta ez dela inbeste ateratzen ez bazaio efektu hondikin ematen, eta Natale ongi iritsi ati, hoxe, txapazpira joan zaio. Arro Natalek erantzune, Oianak gerri jota bikaina pilotaka da, bikain Natale horrezkerrakin pilota hori ateraz. Beste pilotaka da hon bat, Natalek eraman. Eta hortxe ez, igual, atzelari gehienak osatzen zaien lan hortan ez, ikusten da pilota abiaduraz bai erabiltzen dula, baina gero erabaki hartu behar denen
errematen zerrin edo nola moitu edo beste zerbait egiteko pilotari ez, Natale moitu azteko ordu da gehiokin da bilela Oiana, eta beti esaten duna ez, errematen dude egiten duzu momentun, normalen errematea bera joaten zaizo ez, eta nik uste Oianari pare bat adizkoa ingoan hori pasa zaiola. Natalek guain opari handi xamarra ez, ikusten da oso azkar bukatu nahi duela ere tantoa, saketik, gero bigarren pilotak da hartzen duenen bukatzea joaten diela, eta hor, presaka antxen hasi diela, edo, antxetatea handi xamarrakin bi pilotarik, eta hor, jokaldik elkarri, txegitioikin, arnasa eman ez. Aukera bat Natalek, eta guain, aukera hona zen, eta ezkertzear horire osongi manejatzen du normalen, jokaldi hori bere-berea dauke, baina guain gehiegi ajustatu du ez, pixkat Natalere hor presaka guain tantoa inai hortan, eta 4 eta 6 momentuz markagaiun, eta irikie partidue. Erdi-erdiko sakea indarren ateata, Natalek eraman. Oianak ona pilotaka da, Natalek jaso, guain eukiko do agintzea pasatzeko pilota. Ongi Natale alture emanez, bere bururi. Piskoat Oianak zabalea. Eta bai, Natale ire pilota desente erortzen hasiera hontan ez, 3 bat pilota joan zaizkio txapazpira, esto eskun behar bezala sartzen, eta hor bai. Piskate 0 oso ikusten die bi pilotarik hasiera hontan. Sake hona guain, 5:30 ingurutik eraman Natalek. Oianak dejada txokoa, Natale ongi aiatuko da. Eta bai, hor oso ongi moitu do pilota Oianak ez. Zabaleko dejada ona izan da, naiz eta Natale ongi iritsi den hor, eta boleaz, errexena ematen zunen ez, hor txokoan zulo handi ikusten zelako, hor lehen bezala, lehen bolea bikaine indulako, lortu dulako tanto egitea boleaz, oingoan txapal azpira aldein dio. Ongi sake Natale, restoan Oianar bai. Luze da bilkie bi pilotarik. Oianak asko zabaldu, Natale bildu, berriz pilotan bile, guain bolea ongi. Aukera Oianantzat. Hor zabalen nahi du baino ez du asmatu. Ongi atzeatuz guain, 4:30, Natalek jaso. Eta hor Oianena bai, hor txokoan zen ez, tanto gorra izan da, Oianak berak agindu do tanto hontan, Natale ibili da pilotan atzetik, eta gero nik uste hortik pixko bat ateratzeko arriesgatu indula dejada horrekin, etzen gaizki botatako dejada egia da Oiana bertan zeola, gainen izan da ere aukera eukiko lukela eramateko, baino txapara alde indio, eta egia da guain errematen suerte gabei da bilela, eta gehiegi asmatu gabe Natale bera. Bikaine Natalen errestoa, Oianak luze-luze. Ongi etxitako pilota, hor bai ez, hor Oianak olai esten dunen eta abiadura hori ematen dionen bazaiek izaten die pilota hoik jasotzeko, eta guen Natalek berak eskatu do atxedena ez, ez dut, sentsazio aldetik ez zain eroso ikusten guain Natale,
pilota batzuk bera alde indioalako, eta gero, bueno, Oianare sartu xego ikusten da partidun, eta, bueno, berdintzeare lortu do markagailunez. Guain, bueno, botilleroan lana izango da berriz partidun sartzea, hor, bueno, Natalen kasun atxe dauke botillero lanetan, Oianan kasun Andrea botillero lanetan, eta, bueno, hor, adi-adi bike bereien aholkuk aitzen. Hasiera ireki egi esan bueno, erasoan dabiltze bike antzuna igualez, hor aukerako pilota duen hortan sorte gabe, eta gero bueno, elkarri aukera emanez, eta momentun naiz eta Natale hasieran aldea edo aldetxoa hartzen hasi, guain Oianak berdintzea lortu du eta 7 markagailu. Azken aholkuk aitzen 2 pilotarik, adi-adi Andreak, bueno, txapelketa hau jokatu egia da dude ere eukidula azkenen lesio larri batetik etorri da Andrea, sekuleko lan egin do hemen eoteko, eta egia da bueno, lautertiko modalitatea oso modalitate gorra dela, asko exigitzen dula bai fisikoki, bai, bueno, beste lan baten jartzea dela, proba batzuk reine bazen, baina, bueno, azkenen erakido aurten behintzat ez jolastea, eta, bueno, behintzat pozgarri da botillero lanetan ikustea. Esker pareta gehixekin, Natalek arazioka beheraman, Oianak ongin moztu, Natalek jaso, berriz atzea Oianak, ongi Natale, arro-arro, Oianak bildu, bipareta, erdi-erdin geldituko da, Oianak ongi moztu, Natalek bikain ireki, Oianak ongi jaso, Natalek ongi txokotik txokora luze, Oianak eraman, Natalek atzea, Oianak gantxoz jaso, bai, eta hor merituz defentsara behartu do Oiana bera, goengoan ongi moitu do Natalek pilota hemen Zabaleare eragin diolako pilotak bueno, ateatzea, baino gero atzapauso egin beharren gantxoz defenditzen saiatu da Oiana, eta hor gaina komplikatu intzaio Natalei pilota hori. Oain saketik asmatzen 6 inguru arte Natalek eraman, beste aukerako pilota Oianak. Bikain bildu, Natalek jaso. Oianak txokotik txokora nahizun erdi xamarren gelditu zaio, oain buruz, bai hor aurrekoa defenditzea lortu duen bezala, goengoa zai ezen oso gainea etorri zaio pilota, eta hor eramatea zai ezen bazeuken denboa iguale atzea pauso egiteko, aurre itea erakido eta aurrekoa ongi atera zaion bezala, goengoan txapazpira alde indio. 8 markagailu. Natalek sake ona 5 erdi ingurutik, 6 ingurutik eraman. Oianak, Natalek luze. Oianak jetxi, Natalek jaso. Oianak bipareta ona, Natalek eramando, guainuko Oianak aukerakoa, eta bikaine Oain bai ongi moitu dula Oianak pilota, batez aurreko bipareta hori Natalek etzun espero Egia da ez dela, lehen esan dula bipareta ez dela gehiegi ateratzen, urpilde xente eman behar zaiola, baina bai ez usten harrapatu dula Natale bera, eta, bueno, hortxe ez usten harrapatuta eta gero aukerako pilotakin, bueno, tanto ona, eta aurretik jartzeare lortu du markagailu.
ozta pasado hor iruko arrastoi esaken laburra izan da. Biek piloteleo luzen. Oiana indar gehiokin, Natalek jaso. Hortxe, igual, bai, ematen duen pilota errexenetan nahi da hor erregalatzen ez, hor oparitxo batzuk bada mazki elkarrinek eta guaine Oianak ez, hor pilota asko jetxin naizun hortan, txapazpira alde indio. Sakea Natalek, oso sake ona, Oianak eraman, oain eukiko daukerako pilota. Bikain berriz ezker paretoi bilatuz eta abiadura hundikin horre iruterdin. Oiana aurreaka zijoala, bueno, dejada horren beldurrez, ba, bikain harrapatu dor atzea pausoan eta ona Natalen tantoa. Bueno, eta oain hemen ikusten Mai lasaiaren urrengo partidurako prest daola, hitz batzuk kenduko izkiu Mairi berari. Aber, ze sentsazioekin etorri den gaurkoan pilotalekura, Mai, atxaldeon. Atxaldeon. Zemuz? Bueno, prest lauterriko hasteko, lehengo partiago batzu, gaina Naroan kontra. Partio zaila, baina bueno, gogotxu eta indartxu. Bueno, txapelketa berrie, lauterdiko hau, eta beti ezberdin da ez, banaka jokatze horrek beste tentsio bat sortzen dut, nik uste hori nabaritzen dela. Bai, azkenean banaka jokatza ez da berdina, bakizu kantxa, bueno, gehiago kubritu behar duzula, fizikamente hobeto egon behar da, korrik asko gehiago egiten da, eta azkenean zu bakarrik jokatzen duzu, orduan, bueno, burulan handia be importantia da, osea, bueno, ikusiko behar nola azten dugun txapelketa. Bueno, hemen aurreneko partidu ere jokoan daukeu, Oiana eta Natalen artekoa, nola ikusten aitza kanpotik? Ba, partio oso horra, biak oso ondo ahia, Natale sakeakin asmatzen, Oiana bebai, eta oingoz partio gogorra eta abertzenek irazten da ben. Bueno, ba, Mai zorte hon gero beharko zo, nik uste partidu gorra duzuela bien arten, eta hobenak irazizala. Eskerrik asko hiera. Bueno, hoxek Main hitzek, bueno, prestez, norgeiagoka hori jokatzeko gogotxu, hortxe, ba, bueno, kontzentratuta bere mundun esamarron edo bere burukin ez, azkenen esan du banakako honek beste tentsio bat sortzen dola hori pilotarin aurpegitan nabaritzen da, eta hemen, ba, bueno, kontzentrazio oso garrantzitsua da ez, olako partidutan. Maikin eginen bitarten, ba, bueno, hor tanto batzutan ikusi du Natalek erreska lortu itola ez, oian nahi ba hor bere alde indioan pilota batzukin, eta goain, ba, bueno, tanto nahi jokatzen bi pilotarik. Oain txeukiko da Oianak aukera ez, erasoan agintzeko, horrezker pareta gehixio, Natalek ongeraman, Oianak ongi atzeatu, Natalek etxi, eta hoi bai oso pilota zaie gelditu zai hor Oianai, eta goain bai markagailun bat zulotxoa ematen dula, irikidula Natalek. Guain izaten da burulana ez, hemen pixkat arerioak tanto batzutako barkatu aldea hartzen dunen, ba, bueno, kontentzi hori ez, partidun sartuta seitzea, zuren sinistea, lanen seitzea, ba, aurkariri osota alde iten utzi gabe. Guain bai ez, tanto eta gero eta ikusita Natale pixkanaka markagailun alde iten naizela, ongi eskatutako atxedena behar doianak ez, hor pixkate Andrean laguntza berriz sartzeko partidun, eta bueno, hor seitzeko ez, eta Natalek aldiz, ba bueno, ongi etorri zaizkio azkeneko tanto, gainean nahiko ongi edo errexen lortutako tantoak izan die, eta alde etxo, bueno, erabakigarri ez, baina partidu erdirako polite bada ez, eta hogeita bira biden ba, indarra emango diona Natalei, ba, bueno, bere ainez ba, bigarren puntu hori erdiesteko.
eta Oianak eukiko dola nagoain, bueno, hori ala izan ez dadin, ez? Beren sinistu, lan eseitu, partidu egortzen alegindu eta bere aukeratxoak pilatuz, bueno, behintzat partidun berriz sartzea. Andreak ikustegu ez, behin da berriz eten diola ez, seitzeko, zateatzeko partidutik, hor bere lanen eta bere burungan sinisten seitzeko, eta garrantzitsu izango da ez, hasieran nik uste lortu dola, momentu batzutan berake agindu dula, eta bide hortatik lortuko lukela ez, berriz partidun sartzea, eta natealek berriz, bueno, bere atxukuninez eta hortartitxo baten eman dizkio aukera batzuk Oianari ez, eta hoik zuzentzen balin batio, aukera aukiko dore bere inez, 22 txartel hori lortzea. Natale sakera Oianak jaso ongi bena guain lauterdiko arrasto abiatuz. Natale ongi da hor ezkerrakin luze jartzen, Oiana luze ongi Natale pilotaka da osona, Oianak zabaldu, Natalek bikain bildu, Oianak luze, barrun izanen da, bai, beste pilota bat, hor ezkerpareta gehixokin. Osona hor Natalen bipareta ez, Oianak aukera eukidor, bueno, ezkerpareta hori dionen bageixo eraiteko pilotai, ez eskun behar bezala sartu, aukerako pilota gelditu zaio Natale, eta nik uste guain hainbeste arriesgatu gabe, eta, bueno, pilota moituz, baina, bueno, buru geixiokin, mine iten nahi dela, eta, bueno, momentuz, ongi da makila partidue bere interesan arabera. Sake ona, Oianak eraman, barrun izanen da, Natale bildu. Eta guain, bueno, aurret izan dutez, biparetak inda lasai zebiela, baina guain, bueno, hor zabalean aizun jokaldi hori, bueno, ongiten duen beste jokaldi bat, baina guain gehiegi justatu duen hortan, txapazpira. Alde indio. Oiana, kontzentratuta sakerako. Onna sakea, hor, bueno, ematen zuen etzela inbeste sartuko ezkerparetan. Ez hain sake luzea izan, baina azken momentu negie da ezkerparetan asko sartu den sake izan dela, eta bai, Natalei berei, oso zai jarri zaio erresto hori, eta, bueno, sake ona Oianen eskutik. Antzeko sakea, guain hobekixoatea zaio Natalei eta eraman. Atza Oianak. Nataleke bai. Ongi gerri jota, lauterdin itxatxitako pilota ongi atera Natalek. Oianak biken jetxi, Natalek iriki. Oianak pixkatanketa jokatu, Natalek eraman. Eta hor alderantziz ez, aurreko pilotaka da Natalei sartu zaion bezala goengoan Oianari ez, ongi moitu do pilota eukido, horre asko behartzeko Natale, baino azken pilota hori berak uste baino gehiago sartu zaio hor ezkerpareta hortara, ongi jarrita zeon, baino ez ustezun bezain beste ezker horrekin, eta bueno,
Natalentzat tantoa eta 16 eta 11 momentu enten markagailun. Aurreko jardunaldin esan ginunez, garrantzitsue dela ez bakarrik partiduk irabaztea, puntuk lortzea, baina bueno, aldi beren alik eta tanto gehien egitea ere garrantzitsue dela, ez? Aberaxak ero zer ikusi izango dolako ligaxkarako zein sailkatuko den erabakitzen, eta bueno, garrantzitsue da amaiera arte lanen seitzea. Zabalea luze, Oianak ongi bildu, txokoan dejada Natalek, Oianak atzea, Natale bolea zongi, Oianak eraman, ongi etxitako pilota Natalek, eta hor pasain doiana ez, oso ongi pilota horrekin. Natale horre azpi-azpitik, baino airen sartzeko aukeraik eman gabe Oianai, eta horre zer itxikuik gabe gelditu da Natale. Berriz Oianak atxeen aldi eskatuz, partidue alde ikik nahi, partidun seitu nahi do, hor buru belarri lanen behintzat, eta aukera guztik baliatu ez, eta ez da aukera txarra, dituzun atxeen aldi guztioik behintzat aprobetxatzea, kantxan batzutan gauzek nahi bezala teatzen ez dienen, siletik lan hain diteke, pixkoat, nervioik kontrolatzen saiatu, zure burungan sinetxi, botileroei entzun, eta bide hortatik jo dugu aingoan eta ikusiko du ze maitzen ematen dion geldialdi honek. Aprobetxatuko, hemen atxeen alditxoan daula, lehen Omaia harrapatu du, eta guain Naroa bera harrapatuko du, Naroa, txaldeon. Beroketa lanetan hortxin duen serio, baina, kontzentratuta aurrengo partidurako. Bai, atzaldeon, esan dezuna guain partida zaila tokatzen zait. Maik oso ondo mugitzeu pelota, aurrelaia eta aurreko jokua bixi mantentzeu, eta lana zen mozititon. Aurreko asten ekin zinonzuk txapelketai, maiten kontra partidu gorra izan zen, lana izan zinun hor partidu hori aurrea teatzeko, baina aldi beren horregre konfiantzen mango izo, bigarren partidu honi ekiteko. Ba, esan dezuna, bigarrengo partida da, lehenengo partidu hori oso zaila izan zen, maitek aireko jokoak egin asko egin baina, pixkat espabilatzeko eta lehiak eta rimua sartzeko ondo etorri zileiten, da, gaur zemozkutan. Partidu hona espero du kanpotik behintzat, eta hobenak irazita partidu ikaini eskaintzen diozuen. Hori da, zaiako da. Dale, eskerrik asko Naroa. Beroketa lanetan utziko du Naroa, eta saituko ez, hemen lehia politiere tantontan ez, bieke ongi aidielako Oiana ikusi du gehiago erasoan eta Natale bera defentsan, baina biek beren oso ongi ez, batek defentsa lan hona erakutsiz eta besteak erasoan saiatuz, kostein zaio tantontan Oianari tantoa lortzea, baina oso ongi moitu do pilota, edalde batetik bestea abiadurakin ibili dula, eta lortu do ez, tantontan mineitea. Ege dena da eta ez duena aukera hori baliatu edo zakitez, nik uste baliatzeko modukoa izan litekela Oianantza da, pixka saskira joatea, hor lau pilota egoten die saskin, pilota honekin dabilki hasieratik ez, eta ez dakit batzutan beste zerbait bilatu, badago hori bai beraiek erabiltzen duena, baina pilota bizixegoa, Oianak abiadura hundi ematen dio pilotari, eta baliteke saskiot hortane berai hobekido datorkion pilota matizatea, eta hortaz, igual botilonan lana izaten da ez, hortaz ohartarazi eta saiatzea bintzat horrekin pixka partidue iraultzen. Luze berriz Oiana, iruterdi kuadrotik Natalek eraman, beste aukerako pilota bat Oianantzat, eta hori bai hor azken momentun be uste baino bote okertxegoare indio, eta horrez sartu ez, behar bezala esku hor dau ez, hortxe, nahiko zuzen jodo berriz pilota, eta gerri esartu barreko pilota zen hoxe.
Natale prest, sake hori ateratzeko, 18. tantora iritsi da, eta sake osona hor ezkerparetan asko sartuko dena, Oianak bikain eraman, Natalek txokoan oso jokaldi ona, Oianak ireki eraman eta ireki, Natalek zabaletik zabalea, Oianak oso ongi eraman, Meritue birik ez, tantontan, batez ere Oianak, horre txokoan indako dejada oso ona izan da, gero zabaletik zabalea luze indun jokaldi ere bai. Eta bueno, horre amaieran oso ongi eramandako pilota eta Natalek aukerakoa izan du ez. Oaino asko behartu do tantontan Natalek Oiana, arnaz pixkoa beharko du ez, bere tokitik askotan ibili delako aterata eta bueno, aukera partidun sartuta seitzeko. Oso sake luzea, 6 kuadro terditik Natalek eraman. Oianak bikain iriki, Natalek jaso, Oianak aurrea eta bueno, sotamanoz eraman. Eta Natalek guain beste opari bat, ez? Bi opari segiden. Hor aurre indo Oianak, etzen erreixa sotamanoz lortzea babon hori pilota hori baztertzen, Natalentzat alera aukerako pilota zen, ikuste hor ezkerretik ezkerrea luze jokatu nahi izan dola, eta etzaiola eskun behar bezala sartu. Eta bueno, Natalere tarteka aukerak txoak ematen Oianari, hor erasoko pilota batzutan. Eta horrek berak arnasa ez, Oianari, egia da 22 biden lautantoko aldea da hola, eta alde, bueno, hundi xamarra dela ematen dula, baina itxi beharra da partidue, eta Oiana, bueno, gerrarako da hola ikusten da. Hor indarra hundiz ez, ikuste Natale bera ez usten harrapatu dula, ongi jarrita egonagatik pilota hori oso ongi jetxita ez dulako boteik lehin ez, eta hori eramateko ezinezkoa zen. Sake ona, 5 terditik ongi Natale. Ongi luzen. Eta hor bai, ez zaio berriz nahi bezala sartu, egia da pilotak da ona izan dela 4 terdi inguru jokatu edo jarri duen hori. Eta guain atxedena, Natalen eskutik ez, zurduritasun pixkate bai, egia da alde desende zeukela markagaiun, ematen zula partidue bideratuta zula, baina 4 terdin gertatzen den askotan sake hartzen duna abantaia izaten dula, eta atzetik hortxe Oiana ez, lanai muzinik ingabe serio pilotan, eta guain bueno, bitantorare hurbiltzea lortu do, horrek bueno, Oianari indarra emango dio berdinketa horren bile joateko, eta Natalei berriz urduritasunez, atzetik badatorren sentsazio hori ezaguna izaten ez, zurea ikena izanen, eta atzetik ustezunen pixkanaka gerturatzen nahi zaizkizula, urduritasun hori etortzen die, eta bueno, ikusiko ez, polite partidue, irikie behintzat markagaiun, emozioare ematen du amaiera arte izanen dula, eta gogotxu azken txampa hau ikusteko. Epaiare hurbildu zaioa, Oianare prest. Natale noiz altxako zain, moantxe Natale bera. Eta Oiana prest bere sakei ekiteko.
Sake ona, 5 erdi ingurutik Natalek eraman. Eta partidu guztintzear gertatzen ari zaiona ez, hor ematen dunen erasorako pilota argina duna, hortxe zalantza gehiena eragiten diona ez. Eukiditxo 3-4 modu beren galdutakoak, eskun sartu gabe, nik uste jesten hasten denen pilota gertatu zaiola, gero galdetuko diu ez, baina bai, hor igual dudere jokaldi batekin hobestekin, eta hoxe dauzke 3-4 gisa beren galduta. Natalek hankata, eta hor Oianak bai, horre ez da eramatea bakarrik joan ikuste ez, hor altxatzea joan izan balitz, Natalek eman dion abiadurakin, eta gerri pixka sartuta hor lortuko luke, baina berare eraikia joan da, kontraerasoan minei nahi zion, eta bueno, oain bi utxegiteokin berriz Natalentzat 22ko txampa hontan aukera oso polite. Natale sakea, Oianak ongiraman, Natalek atzeatu pilota, Oianak gerri-gerrin jota, lauterditik, Natalek jaso, ezker paretan sartuko da, Oianak erorintzaio ez, nik uste ez dela nahi eta indako jokaldi izan, hor esaren nuke gaina irikitzea joan dela eta hor txokoan dejadaiko bena bezala atea zaiola, eta bueno, berdin balio do ez, eta bueno, emozioa behintzat bai partiduk, 17-20. Erdiko sakea, Natalek ongi jaso, Oianak luze, Natalek ongi bildu, pixkatan gata jokatuz, Natalek luze ezker pareta bilatuz, Oianak ireki, Natalek pixkat erorintzaio, Oianak bildu, guain izan dezake erasora pasatzeko aukera, indarra hundiz, pilotak bikainen, nahiko indor Natalek, beste aukera bat, oso mozketa ona eta guain bai ez, atzeak atera do eta pilota hori eramatea zinezko intzaio Natalei ez, eman dion abiadurakin, hor atzeak atera dolako osotara Natale. 19-20, Oiana sakera. Hor sakea motzei ez, momentu txarreko falta hor nik uste ez diola botea nahi bezala erain, esku ere ez diola ongi sartu eta hor bai, momentu txarreko falta ez, 20 eta 18, barkatu 18 eta 20 heldu zen atzetik, konfiantza hartuz bere burungan, atzetik sartzeko aukera eta hor falta garai oso txarrekoa ez. Natalentzat berriz 21garrena eta 21garrena egiten duzunen eta gaina sakea zure alde, hori abantai haundie da eta ikusko dugu goengoan Natalek aprobetxatzen duen. Sake osona eta horroiana eraman gabe ez, eta pena horrekin geldituko da guain. 22-18 Natalen garaipena, nik uste estutu diola ez, bukaera arte hor bere aukerak izan ditola, baina hor indun sake falta hori eukiko dugu gaur ametsa gaizto nagusi ez, atzetik heldu zanen eta zure aukera daukezunen, sake falta horrek abantai handi eman dio Natale, 21garren hori, eta nik uste gaur bik ibili diela elkarri ez, oparitxoik inez, eta azkenen, oparik handina Oianak berakin diola sake falta horrekin, eta hori ja ongi baliatu dula Natalek berako 22garren
tantori erdietxi, eta bueno, honekin batea, bigarren garaipena, ez? Egie da ligaxka formatu edun txapelketa dela, baino ligaxkako 3 partidutatik ja 2 aurrea ateratzea lortu du Natalek, aurreko asten olatzeri iragazita, eta goengoan berriz Oianari, orduan, bueno, hankat terdi behintzat final laurden oitan eukiko do momentu hontan Natalek, eta pozik honen dela pentsatzet. Eta Oianak, bueno, beldurra hundikin nik usteekin izan diola partidu honei, azkenen lauterdin lehenengo partidue, zaie da buruz-buru kantxara bera ateatzea, momentuko ikusi da ez, abiadura ematen dionen eta bere joko ateatzen donen oso pilotari arriskutsua dela, atzerak ateratzen dizolako ematen dion abiadurakin, eta aldi bere mapen eukiko do, edo arantzatxoa azken txampa onena. Seitun izanen ditu protagonisten hitzek, eta orduan, bueno, hauek iso jakinen du ze sentsazio izan dituen gaurkoan. Bueno, Natale, zorionak. Eskerrik asko. Gaur sufritutako puntue, egia esan, bike hasieran, bueno, sartu zaten nahiko ongi, baina gero egia da, tarteka deseroso xamarre ikusi zaituela, batez elkarri ematen zinizkiola aukera hundik ez, horre batez erasoan joaten zinetenen, utxeite batzuk pilatuta eta azkenen sufritza tokatu da. Bai, esan dezuna, hasieran nik uste ondo sartu naizela, baina egia da gero jarri alden, deseroso notatzen nintzela, ez aitankatiko frontoi ezagit. Opari asko inditzeun ikuste bik, eta, bueno, azkenen nire aldea eroi da, eta pozik puntu lortzatik. Hoi da, azkenen pilotalekue, berez noble xamarra da, ez azkar ateatzen pilota, baina egia da beti pauso bat gehiago ematea eskatzen dula, eta hor pixkoat deseroso ikusi zaituela partiduntzati bate. Bai, egia da, frontoi ezala, badate igual bizi, hola bestatzuk izan daizken bezala, eta notatzen nun pelotan gana juteak edo, ez dait, deseroso neon da, horre alde hortatik gaizki, baino pozik puntu lortzatik. Bueno, alare hoi da, Natale, 2 partidu, 2 puntu eta 2 garaipen. Azkenen horrek esan nahi du ligaxka formatua dela, baina hankat erdi gutxi gora bera final laurden oitan eukiko zula, eta hoi oso berri pozgarri da. Bai, partidu baten falta, hola, jakitea, igual horreteko aukera hoi auketela pozik, eta guztua, bai. Bueno, lasaiegi ez joan 3. partidu horta, Ongi, Natale, zorionak eta ikusiko gazeitun. Bai, eskerrik asko. Bueno, Oiana, nik uste burun bueltaka azkeneko sakeo eukiko zula justo zaien egin duzun hortan ez, atzetik joan za partidun demora gehiena justo buelta maten aizinen hortan basake falta horrekin hortxe aukera guzti joan zaizkizo. Bai, hoxe pixkat hobeto airitzen egoentzet pelota nahi nun lekuan sartzen, aseran uste da azkarragi sartzen hola eskua eta enula gozatzen idirezi eman ezin da ibilin naiz, baina behar ez nun komodo ikusten, eta hortxe segi nahien, baina kale hor utzeite jarrexegi egin ditut asko, eta hoxe pixkat hobeto airitzen hortan, sake falta horrei, mine. Bueno, egia da ez, eta biek ibilizatela hortxe, igual aukerako pilota zinuenen orduntxe ez, elkarri opari gehiena egiten, pare bat joan zaizkizun modu beren, eta batzutan 2 gauze pentsatzen dienen, askotan gertatzen dena ez, hortxe egiten dela kaleik handina. Bai, aurrien ikusitagon ez, eman behiozula, eta gero, igual, eta gero, ez gara asko ibili, azkenengo urtetan ez gara ibili, eta du askokin naiz eta entrenamentu batzukein, partido beste gauza bat izitea, eta gaur aurreneko izan da, eta bigarrengoako hobeto xo. Bueno, ligaxka da, azkenen ligaxkak ematen du aukera lanen seitzeko, eta gaina tanto aberaxai behidatutare, tanto asko itea lortu zoi, 18 itea lortu zoi, seinale hona da zutzat, eta gaina, beste 2 partidure bai aurretik. Bai, hoi da, aurreneko izan da, eta gaurko ikasteko balio duen, bigarrengo hobeto mejoratzen. Animo Oiana eta horren arte. Erasko.
Hoxe hemen protagonisten hitzek, bai Natalen aldetik eta Oianan aldetik, bueno, bik aipatu du ez, tarteka deseroso xamarre ibili diela, bueno, elkarri opari batzuk eman ez ere ikusi ditula, bueno, zalantza gehiokin tarteka, baina, bueno, emozioz betekiko partidua izan da, pena izan da bukaeran, bueno, Oianan falta hori ez baliz, oraindik estutxo zantzitikelako partidu hori, baina holaxe eskaini dute lehenengo partidu hau, kantxan prest momentu hontan Maili eta Naroa beroketa lanetan, minutu batzuk beharko ditue beroketa lan oik bukatzeko, oik in bezain laster, berriz izanen gaseitun zuekin, laster arte. Bueno, aurretik beroketa lanak ongi indazauden bi pilotarik ikusten zen, bueno, serio zebiltze dela horratzekalde hortan beroketa lanetan, eta prest ja partiduri ekiteko, Naroa Agirre Gorriz, Maili Barrokal Urdinez eta Paialetan Maite. Bueno, partidu polite, egie da bertso pilotan zehar partidu hau ikusteko, edo norgehiagoka ikusteko aukera izan dula ez, horre bertso pilotan tokatu zitzaielako elkarren kontra aritzea, eta oso partidu polite eskaini ziutela gaina gogoan dauket, nor baino nor gehiago haitu zien, eta gaur ikusiko ez, bi pilotari ezberdin, bi pilotari luze esango nukenik, fisikoki osongi prestatutako pilotarik, eta ea partidu eharra eskaintzen diuten. Hemen, arnaz hartzeko denboik utzi gabe, nire ondoan Oiana, gaixo Oiana, txantzera bat. Bueno, izerdialdi botatzezun bitarten eta takoak endu, sola saldi txiki bat, partidu polit bat eibeide. Bai, hori da, presaka ez dira biltzen, oain izerdia eta arte takuk entzen eta bitartima partidu ikusi eta komendatuz mintxean gobe. Bueno, hasiera bixi-bixi eman dira bi pilotarik, pilota ongi moituz, Maili agintzen eta Naroa defentsa lanetan, eta ikusten da ez, jokatzeko daudela laneako,
eta lehenengo tantoa behintzat gorra bi pilotarin eskutik. Bai, tanto luzie, guri ez bezala, eta hau partidun ondo sartzeko tanto egarra izatea. Bai, hor ikusi dure pilota aldatzea erakidula. Guai, Magik hori komentatu dut leheno, Zoiena, zuen partidun pilota bakarrakin ibilizatela, eta nik nire hausnarketa itenun ez zote zeon hor saskin beste pilotan bat, igual aproposago igual zure jokurako, abiadura zibiltzen duzu pilota normalen, eta gaur pilota bakarrakin erakizu jokatzea, eta igual esaten unek ez, igual saskirare jotzea komenitzen dela batzutan. Bai, neuki pentsa dute, aurreneko tantotan, bakoitzak bilok berdinekin eta gero pentsa dut, baina ikusten nun behare belozi esartutakon inkomodo zehola, eta orduan horreatik neonire etzitaten gehi sartzen egile esan, baina belozi da eman dakon behare inkomodo ikusten nun, da horreatik segi dut behakin. Aldatu dut, baina botearro samarra zan da etzait gustatu, eta berriz lehengu hartu dut. Guain bai, Magik, bere pilotakin beste tantu bat itea lortu du sakez. Sake hona eta guaingoan ozta eraman naroa, baina Magik jokaldi bikaini oso sartuta ikusten da hasiera hontan Magi bera. Azkena lauterdin San Fermin torneoan ikusten ginen Magi bera, hor pasadondi xamarra hartu zundan ikuste bere jokutik bera ibilizela, baina gaur hasieratik ikusten zaio ez beste temple baten oso sartuta lanak ongi inez, eta gaur kostako dela ematen doa Magiri aurre itea. Bai, pelota oso bizia berki, direzi oso ondo eman da, eta gaina hor txapagaine ondo bilauta bukatzen, da naroako handiken aukera dunen moldatzean beri eiteko. Ongi etxe pilota, eta hor bai hor ikusi da zuen partidunez, pilota iesten denen asko tiratzen dula pilotak bera, eta gerri ez bazaio ongi sartzen goingon bezala naroak pilota hori bera joaten dela. Bai, hoi da, gerri da ondo sartez baldin mazu, emate horrekin bakarriken behera juntekik, bai nahire juntekit, eta Natal ere, bai, eta nik uste torren naroa ere oain hoi pasazaiola. Hasiera, aurreneko pilota luzea izan da, bero zeko moduko, baina gero guain pilota kada gutxin zulo haundi edo lautantoko abintzat Magin alde, eta ikusiko naroa nola moldatzen den guain bolean bile joan da Magi etzen aukera txarra, baina eskun behar bezala sartu gelditu zaio pilota hori, eta txapara alde indio. Bai, azkar bukatza askotan Magik luzatze pelota o tantua luzatzeko aldeko da askotan, baina hor naroan kontra guain pixkeat bukau nahien dabil, da bai, azkartxo, mota jo eta txapara juntzaio ematen. Komentatu du buruz-burukoa ezberdine dela, beste tentsio bat sortzen dula zu bakarrik zaude kantxan, zure burukin nahiko arerio badaukezo, beste are bai, baina zure buru ere bai, eta tentsio hori kantxan nabaritzen dela. Bai, hoi da, eta batzuk ohitu xeo baino aspaldien nire honik ibildi gabe, eta azkenien bai, hor zeu bakarrik zaude, eta pelotan zaizaduela gauza asko tortzie burua. Bikaine hor naroak guain bere estiloan oso egiten duen jokaldi hortan, zabalea bikaine indun jokaldi, Magi ernez egon eta hankak baki oso bizkorrak dauzkela Magik, baina hola bota ezkio zinezkoa da pilota hori eramatea, ikusi ginen hola berrin saiatu zela, baina zabaleko arrastoakin borrokan ibilizien Maite eta naroa, hemen aurrenekoan indun jokaldie bikaine. Bai, askotan iten jokaldile, baina alare sartu iteitu, sondo botatzeu eta harrapa baita ditu askotan. Ongi naroa hor ezkerretik pilota hori ateraz, Magik guain zabalea bikaine leheno, naroa nahi erantzunez, Magi ez da atzen gelditu eta hor aukera ikusi do, naroa etzen bera baino atzeago baina hor zeusten harrapatu du. Sake ona, naroak eraman, aukerako pilota Magintzat, atzea, eta hor asko baztertu zaio pilota lau kuadro
inguru horta. Horre ikusten da ez, abiadurakin eman ezkio minin ditekela, egia da ez dela pilotaleku bat bereziki bizie. Noblen tarten sartu ditekelako, baina ikusten dare bai, hor abiadura ematen zaionen eskertu ere badela ez, tiatzen dula pilotak. Eta gaina guain maili dauken sakekin hor naizan aroa buelta hau aurrin harrapatzenen berrez oso bizi da bilkita hor mina hundi egiten nahi da. Sake bikaine, naroak eraman. Luze maili, boleaz naroa. Deja txokoan, ongi naroa, ezkerretik ezkerrea pilotak da bikaine. Maili jaso, naroa joan da hor bile, boleaz. Jaso mailik. Tikitaka bizi-bizi bi pilotarik. Ongi lauterdiko arrastoan bile. Naroak zabaldu. Maili bildu, horra aurreak aindo naroa, baino botela esterren eraman. Bai, hor ezkerrez. Defenditzea baino, defentsatik erasora pasatzeko baliatu nahi izan do, indar pixkoat eman dio eta zabalereko arrasto horren bile gutxigatik izan da esan kanpoan, baina kanpo alde indio. Eta hasiera honetan, Tanto gorrara izin da, eta nik uste janekin poderioze hor ja. Bai, hoi da ez, hori esan behar nuen mailei dela gehien bat agintzen, abiaduraz da bilki pilota, ongi moitzen alde batetik bestean, naroa defentsalanen gehiotan da bile, eta hori bai, erasora pasatzeko baliatu du, baina ja nekelan are bazen. Zito eskun behar bezala sartu bolea hori, naroan zat aukera, hor guain eukiko da aukera hobea, atzea gerri jota, mailik ongi jaso, ongi naroa lauterdiko arrastoan bile, mailik arro erantzun. Hor jesten saiatu da baino ez nahi bezala etxi, deja da mailik, ongi naroa ezkerretik asko luzatuz, mailik eraman, naroak deja da txokoan, mailik jaso, oso pilota zaie, zabalea eta tanto bikaine bin eskutik. Bai, erra, batek moitu eta bestiek defentsan, tanto oso politia joko du bilek. Bai, hor txokoan indun deja da oso nazen ez, mailik bere burue botata eraman duna zaie oso, eta gero naroa oso erne, etzen errexare ez, boleaz sartzea behartu dulako, eta baina bolea hori zabalea bota hartzun ez, eta nik uste bieke oso ongi moldatu diela. Naroak saketik asmatzen nuain, pixkat aurrian narrapauta beak mehin egiteko bigarrengo pelota zortan. Bai, horren ditek igual aldea ez, maili aurrelari dela eta saken gaina maili bereziki ona dela, ongi asmatzen dula, eta atzelariri gehioko zaintzaizue normalen sakatzea, baina hori da guain hitzeitiatik ez, sake bikainen aroan eskutik, baina egia da, berez zuentzat lan zailegoak izaten diela, urten zehar oso gutxitan ibiltzen zatelako sakelan oitan, baina egia da guain bikain sakatu dula. Berriz esake ona, mailik jaso, naroak aukeran, zabalea baino horreztu asmatu, mailintzat erreixa pilota hori eta ongi naroa guain defentsan. Ongi luze-luze, eta hor nik uste aurrea, erdibiden harrapatu dola ez, aurra pausoa emana zeuken, airera joateko maili topatu do biden, eta hor ezin izan du airen sartu, eta gero ja atzea joateko denboiketzeon. Hor ikusi beharko litzeke tupustinezkeo epaiek zesan entzunez, igual horren bileion joateko errexagoa zunaroak ez, behin ja pilota hori joan zaionen egida parentzeukela eta horra aireko joko hori ez izan du. Ongi txostan bile, naroak jaso. Bai, ongi, baina hor, defentsan lanen ongi da bile
naroa eta guain bai, ez? Ongi da moitzen pilota, egie da, naroa airez jartzeko asmotan hurbiltzen aizaiola desente, eta maili ongi baliatzen nahi dela hankata jokatzeko, ez? Eta aire hori desaktibatzen balin badio atzeak ateatzen do, eta zaile da horre atzeaka ateata. Lan zaila egitea azkenien pelota askotan pilauta jasotzea eta entrega bitezu. Bai, batez horri ez, mailik abiadura horrekin ematen badio eta hankata jokatuz horra aire bile joaten balin bada naroa askotan harrapatuko do, eta guain oso ongiei da pilota moitzen, eta mineiken ez, aldi hori erabilita. Moitzen asko da, naroa kantxan asko ibili azten nahi da, eta ondo prepauta da, baina bai, zemoz aguantatzen baita partidu. Bai, fisikoki beldurgarri ez, azkenen oso ongi prestatutako bi pilotari die, hauk ikusten da gelditzen dienen, zutik gelditzen die, hauk fisikoki oso ongi prestatutako bi pilotari. Alde hortatik nik uste alde hondik ez dela ehonen, baina bai, pilota moitzen momentuz maili abiadura gehiokin ari dela, eta alde hori naroak gehiotan ekin behar izan diola defentsa lanari. Pres maili. Sake hona ezker pareta biatuz, ongi naroa arrestoan. Hor, bai, askatzai onda baina etzai sartu. Hor, leheno esan duna ez. Aire zitxoiten dio, guain egida geixo arrotu dola eta aukera mat izan zezakela airez defenditzeko, baino abiadura hundik intzi joan eta etzen erresa hor defentsatik erasora pasatzea. 10-4 markagailu momentu hontan eta, pixkenaka ematen do aldetxoa iriki dula mailik. Bai, alde zulo politia da irikitzen maili, eta, naroak bere aukera daunen oso ondo aprobetxa horko ditu. Luze maili, lauterdiko arrastoan bile, ongi naroa. Berriz oso luze maili. Airen bile naroa, ezker gantxoz. Pasatako pilota eraman. Oinatzeak etorrita ezkerrekin ongireki. Mailik bildu, txosta joko do, naroak jaso. Hankata berriz, mailik eraman, bolea bipareta, zorroki dezake naroak aukera eta oso ongi bukatu do. Bai, sake defentsan lan asko eta ona inberrezin du naroak tanto hontan, eta bukera aukera dunen, hor ezker zierra horrekin, zulotxu ikusi eta gaina bukatu. Bai, nik uste jokun ekimena gehienetan mailik berak da bilkila ez, abiadura horrekin mineiken, baina naroa beti da pilotari gorra, bat gehiago emateare behartzen zaito, eta bat hori ongi asmatzen ez duzunen, daukera txikin bat balin badauken naroak hori ere baliatzen badakila erakutsi dagoengoan. Ongi ezker pareten sartuz, oin eukizake agintzeko pilota, bi pareta, osona, maili aiatuko da. Ezkerrez, luze, badauke denbora, bai, eraman do pilota hori. Naroak atzatu, irutarritik maili oso ongi defentsan, ezkerrez, luze. Naroa ezker paretan sartuz, maili, zabalea, hor erdibidean naroa, bai, tanto nahi jokatu do, meritu ere indo tanto lortzeko ez, baina ikusi dagoen gontan mailire ze defentsa dauken eta ze ongi bili den kantxan, eta azkeneko hortan dude indo aurrea edo atzeain eta dudatu du momentu baina pilota pasaintzaio. Bai, eta takadatxo hartu egin ezin da dabil naroa hortxe tanto adindu, baina guen berriz mailik, 6 tantuko aldia eta berriz sakiekin,
zenbateko mina egiten. Ba, izai da, Mailekin ez, oso gainen defenditzen duen pilotari da, beti, ba, bueno, azkar moitzen dalde batetik bestea eta behartzen zaio ba gauzek oso ongitea. Hemen airen bile joan da, ezker bolea badauken Aroak, baina oso jokaldi zaiezen ez, hor ezker bolea zabalea jokaldi nahi izan do eta ez zaio eskun behar bezala sartu. Aurra etxo bezala harrapatzu askotan hile pasatako pelotak aire zenbaten nahi da gaina eta orduan dantzalek. Sake ona hor bostetik bikain Aroa erantzunez, Mailik luze. Aroak eraman, Mailik zabalen bikaine dejada ez. Mailik nik uste konfiantza hundikin ikusten dela, behintzat berea iken eta bere aukerakin oso seguro, dudeikin gabe, aurra joaten denen aurra joan dez, jokaldin bardunen jokaldi inez, eta nik uste bera aldetik partidu oso ona iken nahi dela gaurkoan. Bai, seri jo eta esate bateako utxeitik ez duen, eta pelota oso ondo moituz, eta gauza joanen defentsa, ondo defendituz. Lanak, Aroak egin dago tantuak egin ditu, behar egin dago. Oantxe ba. Baina, itzi jentik pasatzen zaio hori ez, baina berriz erakitasuna hundikin joan da, sake ona ondoren hor txokoan, bueno, azken orduan eskuz aldatzerak ido eta txokoan engainatuta zeuken ez, gainen izan balitz bat tanto bikaine izan entzen, baina txapara alde indio, eta honek aukera Aroari berari, arna sartu eta behintzat borrokan seitzeko. Aroak gauze bera ez, Mailik bigarren tantoan aldatu du pilota eta Mailik pilota horrexekin dabile. Eta, bueno, momentuz, aldakete gabe. Aroak zabaldu, Mailik oso arro, lauterdiko arrastutik atzea. Earki pilotaka da bikainen, Aroak eraman, Mailik bolea bile. Baina ukizaken Aroak agintzea pasatzeko pilota, ezker paretan bintza sartu, bolean bile berriz, zabalea bolea osona, atzea inda luze, Mailik berriz boleaz, eta Mailiri bai zaiola hor eskun sartu ez. Oso bixi dabilke pilota, ege da tikitaka bizin jokatzen nahi diela, eta guain bueno, Mailik hor bolea ona dauke, baina ez du eskun behar bezala sartu. Eta zazpigarren tantoa Aroantzat. Eta Aroak ezker bolea zindako zabalea bota, eharra izin da horre. Bai, horrekoan komentatu du ez, ahi ezela jokaldi eta txapazpira alde indiola, baina guain oso ongi sartu du, rindara hundie behar da, sorbaldan bolea hori hola sartzeko, gutxitan ikusten duen jokaldi da, jakapare, hoen gontan, eta ongi indako jokaldi bai. Erdiko sakea, Mailik bikain jaso. Berriz airen bile, horrezker gantzen nahizu, baina ez du berriz ala zabaldu. Atze Mailik, eukiko du denboan Aroak, bere bururi denboa emanez arro. Mailik atze berriz, Aroa airez, bipareta bikaine, hor bai, hor osongi Mailik bera. Bai, asko bertu hazi hor Aroa, eta hor zabaletiken bipareta asko zehon txukoatuta eta eharki botata bukotakoa. Bai, horre nik uste Aroa ez zela gaizkia ez, egia da aso atzeak ateatzen bazait jore kilometro asko inbarra diela Mailikin ez, abiaduran ibiltzen dulako pilota eta teiken zaito bere tokitik eta aire nahi da saiatzen hori mozten, baino aldi beren aurren oso aurren gelditzen zaio pilota eta hori Mailik errematetzeko aukera politekin. Ongin Aroa.
Mai luze, ezkerparetan bikain sartuz, eta hori ez du eraman. Baina igual Naroa berak atxedenaldi eskatzea komeni ez, azkenen bai hori. Bai, guantxe esko du. Pixka mozteko. Autu ona dela azkenen Mai nik uste berea ongiten nahi dela, gauze eta ideia oso argikin daula, eta lan horren ondorioz markagaiunde aldetxoa daukela ez, eta konfiantzakin nahi dela gaina pilotan. Eta Naroak, hor zaitasun gehixio batez agintzea pasatzeko ez. Defentsan ongi egin da, hoi bezala, baina aukera behar dore bai ez, tarteka berak agintzeko. Eta guen, saiatuko da ez, pixkat igual plantamendu aldatu, baliteke aldaketa izatea atzea pausotxo bat itea ez, egida zaie dela Mailekin, erabat hili hartzela atzat aurrea, baina airen sartzen nahi den hortan defentsan dabilki, baina bigarren pilotaka da aurren gelditzen zaio orduan, behintzat atzea etorri eta indar geixio ematen alegintzen bada, baliteke aukera geixio izatea. Bai, atzetik jarreta pixka da atzeo behintzat luzatu da, Mai ere, atzexo peloteatzen jarrizko, aukera geixo sortzeik dauken. Igual lehengo hasten Maite ikusita hainbeste aurrea joan ez, berak ez, iarri dio esan du, bide bat izan leikela ez. Baina kontrara Maitek bakiu bolea, osongi manejatzen dula, eta defensan ez ezik, defensatik erasora baliatzen dula ez bolea hori, eta kasu honetan ezberdine da, eta ikusko ez, ze autu hartzen du Naroak. Erresto bikaine. Horretzen jokaldi txarra, baina nik uste zaie bai ez, horrankak lauterdi bost, lauterdin kuadroan zitula, eta dejada hor zabalen, ongi ateazkio txalotzekoa izango zen, baina oso jokaldi zaie zen hor oso atzetik zeolako Naroa bera. Maik sake osona, Naroak eraman. Ezker gantxo zongi Naroa, Maik arro. Naroak bildu. Beste aukera bat Maientzat. Ongi hemen zabaleko arrastoa bilatuz. Ongi bikaine berriz pilotaka da, eta hoi, tantontan esan duna ez, asko behartzen du Maik ibiltzea asko bertu. Hori da, alde batetik beste ibilido, zabalea, txokora, ematen du ez ziola gauzondek egiten pilotai baino behartzen zaito ez, iskin guztik defenditzea eta horrek asko nekatzen du ez, eta azkeneko hau nik uste gehiago izan dela nekelana, defentsalanen eraman ez du pilota, eta guain bai markagailu mazulo hundi ikusten dela Maien alde, eta burulan handien barko dola Naroak partidu mantentzeko. Bai, bat ez zaiola pitzadora ikusten Maieri ez, tanto oro sartuta dago, eta momentuz utzeite bat beste nitunezkeo, ditun arren bere lan oso ondo iten da. Bai, nik uste gaurkoan nagusi ikusten dela berare kantxan ez. Askotan sentsazioak izaten diezu, geixio sentitzen zala, ongi moitzen aizala, eskutik ateatzen zaizula, eta beste deso ikustezunen, konfiantza emate izula horrek, eta nik uste gaur Mai hola da bilela, eta Naroa berriz bortatik ezin ateraz. Oin zabaletik zabalea sake ona, ongi Naroa ernezeon, zabalen beste jokaldi bat, eta oso ongi Mai ez. Nik uste Mai Bai, pelota nahi duen bezala moitzen nahi da egia esan, gaur eskun ondo sartzen zaio. Pelota esku gozu da, eta bat ez du ukitzen olako egunik, baina gaur behintzat dana nahi bezala da. Bai, eta saketik igual zuzenen ez, baina bigarren pilotak edo aurren gelditzen bazaio Mai arriskutxu da horrez. Saiatu arrauken Naroa zaie da hemen saietik kentzea, baina bigarren pilotak da hori bestela Mairi oso aurren gelditzen zaio eta hor zaie da. Bai, nik uste gaurkoan gointzate gehiago dela kantxan, ideia argikin, pilota oso ongi moituz, Maien jokorako oso aproposa den
pilotaleku ere bada, ez, denbora ematen diolako, bera gehi gustatzen zaio gauzek pentsatzea, ongi hankak jartzea, igual abiadura gehiago duen pilotalekuk, egia da berak golpekin mina egiten dula, baina azkarra gore pentsatu behar da, eta gaur, osongi jarrita kantxan, eta gauzek osonginez. Gaur bikaine, min jokaldie, ezker zeharra ez dio askotan mairi ikusten, ez? Dauken ezkerrakin askotan gehiago baliatzeko aukera eukiko luke, baina ez da askotan sartzen. Ez da beste batzuk, doaino hori edo askotan erabiltzen du ezker zeharra maik asgutxitan, baina guain ikusten da entrenamentu poderioz ere landu dula jokaldi eta tanto oso no. Horbote arraro xamarra indio, iruko arrasta pasatzea lortu do. Naroakoen bai, geixio eman dio pilotari, maik arro, iaia goiko txapare jodo, maik naroak barkatu luze, maik atera. Guain ezker gantxoan biletxokoan utzi, bipareta nahi zuen hor naroak ez asmatu, beste bipareta bat, horre askotan pasatzen da ez, bipareta ikia joan da ezkerreko pareta ikutu gabe gelditzen den hori, guainik eta tanto beha izaten dela ez, zuk aurreko pausua iaina izatezu zabalea, eta horre erdin gelditzen da, eta nik uste gaur garaipen ona maien eskutik eta lehen puntu garrantzitsu maintzat. Eta nuk esango naroa gaizki ibili denik, baina nik gaur maien partidue azpimarratuko nuke, gehiago izan delako kantxan. Bai, hoxe, izan lehike gaur konta behintzet, urrungo beste egun bat izan lehike aldeantzizko, baina gaur kontan gehiago izan dela, naroa emeritu ikendu gabe, maik partidu boro bilegatik. Baina harrapatuko ditu bi protagonistak eta ea ze kontatzen duten. Zorionak Maili. Eskerrik asko. Bueno, lauterdeko txapelketai hasiera bikain esango nukenik, oso sartuta hasieratik, zuren sinistuta eta nik uste aitzaki gabeko partidu egin duzula hasita buka. Esango neban hasieratik banekien naroan kontra partio zaila izango zala, ze lehenguna nola berrian ikusenan partia eta kriston maila eman zeban berak, eta banekien hasieratik oso zentrauta sartuan itzala, nik uste tala izan dela, jokaldixak eta be irten itzen zehala, eta nik uste gaur partio ona indotela. Bai, hoi da ez, ikuste kantxan dena induzula ongi, erasoan ibili behartzenen erasoan, defentsa lanetan ebai, eta bukatu behartzenen bikain, orduan, hasiera oso ona zure aldetik. Bai, hori da, puntu oso importantia, lauterriko hasteko, eta nik uste marka joan behalde handia kin irabazi dutela, eta hori, partida banekin zaketik haste zala, zaketik nik uste min asko indotela, eta gero pelota oso aurrean gelditzak gaten, eta ondo bukatu dut. Hoi da, ligaixka da, baina oso garrantzitsu da aldi beren puntuk lortzea, lehenengoa lortu dozo, gainera esan duzun bezala markagailun alde horrekin, eta horrek guainik eta konfiantza gehiago emango izo bigarren partidu horrei beide. Bai, hori, txapelketa hasi ez egin bakarrik, urrengo partidua aurrengo astan jokatzen dut Amaian kontra, eta partidanak desberdina dira, eta berdin jungo naiz, bakite Amaia bela uterda, ondo moldatzen dela, partio zaila eukiko dutela, eta partidan ondo sartzen nahi zen urrengo astean, eta Amaia berdina batuten. Zoriona Maili eta horren arte. Eskerrik asko. Naroa, gaur ez da posible izan, ez nuke esango gaizki bilizanik, baina Mailik nik uste gaur maila altun jokatu dola hasita buka, eta geixio izan dela gaur, eta hortik joan dela pixkoat partidue. Bai, esan dezuna, hasieratik oso ondo hasi da, oso kontzentrauta. Ni baino gehiago izan da, bai aurreko jokuan, gero askotan duda egiten nun, azten itzan aurrera juten, gero duda egin da berriz agatzea, eta orduan hankaetan gaxiko logauta jotzen ditun, da beha oso ondo ibilia eta ni berriz gaxi. Hoi da ez, hoi komentatu behar nizun ikustatu oso aurrein jartzen zinela, aire bile joaten zinela, baina gero berak hanka eta jokatu zalantza sortzen zizula, eta hor mine indizula gaurkoan. Bai, hori da, azkenian hor partida hasieran beak eskuira dejadak eta bastante sartu isi, da orduan aurre jartzen hasi naiz.
baina hori aurro jartzen hasi naizenean, gero askotan duda egiten nuen, konfiantza gutxikin, da orduan enion agintzenik. Bueno, naroa, ligaizka da, aurreko puntue lortuta daukezo, puntu batekin bazaude, guainik bizit zaude txapelketan, guain atxeden esaman izunez, mundialerako bidea hartuko zo, frontbolen aiko zalako, baina bueltan berriz lanen seitzeko aukerakin, eta, bueno, ligaizka hortan sailkatzeko aukerakin guainik. Bai, azkenean ligaizkako gana hori da, ez dela dana partida batian jokatzen. Hemen 3 partida azka, horreko irazinun hau galdu indet, oain urrena bai arrastian kontra bai irazi berkoet. Urrengo fasea klasifikau alitzateko, así que guain lania segitzateko atzea. Bueno, animo naroa eta horren arte. Eskerrik asko. Bueno, hau izan da gaur Beasaindik eskaintzeko ginuna, 2 partidu ezberdin ikusi ditu ez, lehenengo partidue gorragoa izan da, pilotak ada luze gehiago ikusi ditu, emozio handiko amaiera arte, 22-18 azkenen Natale bera nagusi, eta bigarren partidue uste baino azkarrago utzi zaiu ez, bin ezaguarrik ikusita partidu gorra aurre ikusten ginen, baina egia da gaur Maik partidu handi jokatu dola, hasita buka nagusi izan du dela kantxan, gauzeko songin ditula, eta merezita lortu dola gaurko garaipena. Hoxe ginen Beasaindik eskaintzeko, baina ez nuke eune bukatu nahiko, naroa zoriondu gabe ez, naroa ikaragarri maitxe zaitu, gaur 28 urte beteko zinu zen, eta adoseko famili guzti partez, 28 musu, 28 besarka da, eta hoxe beti gurekin zaudela, eta gaur bereziki besarka daik eta musuik handina zutzat. Maitxe zaitu.